Uda ikastaroen 2026ko edizioaren antolaketan murgilduta gaude. 175 ikastarotik gorako proposamenak jaso ditugu. 9 azpibatzorde horien ordezkariak ondoren osoko bilkura batean elkartzen dira eta azpibatzordeek egindako balorazio eta hurrenkera horiek amankomunean jartzen dituzte eta beste hurrenkera bat eta beste hautaketa prozesu batean sartzen dira. Eskerrak eman nahi dizkiegu azpibatzorde horietan parte hartzen duten adituei eta egiten duten lan garrantzitsuarengatik. Apirilaren erdialderako programa osatuta edukiko dugu eta orduan ere matrikula zabalduko dugu. Uikatik gizarteak, hiritarrak animatu nahi ditugu gure ikastarotan izena ematen, gure programa hiritar orori zuzendutako programa zabal eta gai askotariko programa bat delako. Beraz, anima zaitezte!